Cuba Información. En 2005, Fidel Castro y Hugo eta Chavez... bostean, Fidel Castro eta Hugo Chávezek Sandinoren kompromisoa delakoa sinatu zuten. Sandino herri kubatarrean hain zuzen. Hala, Kubak eta Venezuela konpromiso hartu zuten mirari operazioa edo misioa izenekoa Latinoamerika osora edatzea. Programa solidario horren baitan, doainik egiten diete ikusmen ebakuntza baliabide urriko pertsonei. Amala urte joan dira eta emaitza ikusgarria da. Kontinenteko 6 milioi laguni kubakoa kalde batera utzita, egin diete ebakuntza dagoeneko, gehienak uarteko sendagiek. Venezuelak gainera baliabide ekonomiko handiak eman ditu. 3 Ebakuntzen ardiak iru milioi Venezuelan bertan egin dituzte. Zaspireun mila Bolibian, eun da eta mian, Nicaraguan, eun dago eta mila Guatemalan, iruro eta bat mila Brasilien, eta dozenaka mila pertsonari Argentinan, Mexikon, Perun, Kolombian eta Abar. ere, mundu mailako alako elkartasunekin ekimenaren gainean, ez dago albisterik, ez eta erreportaje, artikulu edota editorialik ere erabateko iziltasuna, besterik ez, Latinoamerikako edabide korporatiboetan, eta mundukoetan ere bai. Zergatik, arrazoiak lasarekin lotuta dago. Mirari misioak, herrialdia horietako itziroen egiten die MSD. Elite mediku eta osasunaren enpresa pribatuak ordea izorratu egiten ditu. Aietako asko, prentza Latinoamerikarraren publizitate bezeroak dira. Prentza hori, era berean, haien interesak babesten dituen bosgoraiua da, eta beren jendarte ereduko behar beharrezko erreferenteak eraikitzen ditu. de